barbakoa. Hauxe dugu probaren unea, 5 minutu, maiganean abakoa besterik ez, eta 70 eragiketa. Guztiek amaitu dute. 5 minutuko azterketa bada, ikusten dezuten bezala abakoarekin lantzen dute, baina gure helburua da gehien bat atentzioa, kontzentrazioa lantzea, memoria. Donostiako Lasalle eskolan eginda proba, aurrak eta gurasoak bildu dira bertan, eta umeek astean zehar egin ohi duten lana nolakoa den erakutsi diete. Gero matematiketan ba errezago ulertzen ditugu gauzak. Mejoratzen dugu gehiago matematiketan eta hobeagoak gera. Eta jolastu egiten duzu. Ba, egokotara eta horrela. Aloja izeniz ezagutzen den sistema honek abantaila handiak dituela diote bultzatzaileek. 400 ikastetxek eskaintzen dute estatu osoan, 8000 ikasle dituzte. Nola praktikatzen du hor alojako aktibitatean, gero matematiketan bera lasaiago ikusten da. Gipuzkoan 10 ikastetxetako 250 ikasleek jarraitzen dute sistema hau. Gaur hiru aurre izan dira Gipuzkoako Aloja lehiaketako irabazleak.